Patroi izateko pertsonalitate berezi bat euki behardek? Etzekiat. Nik uste dut personali diferenteko patroi onazko egon diala. Eta egongo diala. Baina, igual arraunlari bate bauzekak, lasaia, bere bola eotia, baina hor patroi pixkat argila izan, biarrike bai, ez da? Bai, eta bazekak lasaia izatea, baina gero argila izatea baitare. Nik uste dut klabia dekela traineru barruan uanen, arraunlarien konfiantza bere ganatzia, hori lortuta balimadakak, ja erdile egin dadakak. Ikesatekena jendeak aurre aitziaz, da? Bai. Azken irekin sinistia. Baina malaletxe pixkate auki behar dek, hor, pronto pixkate. Momentu batzutan autoridade pixkate erakutsi berdik. Azken gurasoa izenen bai umiai batzutan bronka bota bertzaiek, iguala izate. Eta bronka botatzea, hor kadibez kapitainaiz, hor kapitaina bazio, futbol talde baten bezala. Bai, hartu bertizkik, ez da? Portero bat bezala, portero ez ezenen kapitaina dana ikuste, azkenian hor agindu batzuk beti itzuk ongi etorriak, ez da? Eka gaina, arraunari beak arraunean ziaztik eta tiratzen ziaztik. Azken izketako demora egizte eukitzen. Arnazek egizte eukitzen izketako. Eta patroiakin bat lima ziaztik, nahikoa deko. Buru bat eta dana gara izegi. Claro. Ona. Bai, atzutan, esatekena, personalidade pixka berdik, baina bai, da igual dila zaia, argila, biurrila, baina atento berrik. Irekin konfiantza bali mazakatek, jazta.